merezi du urrats bat ematea. Azken finean da, pote bat hartzea edo paseo bat amatera joatea da. Ordu bat oso motza geratzen gara. Ikustea eta erakustea. Eta badaukat lagun bat, eta bera beti euskaldun zarra da, eta bere kuadrilla euskaldunak dira. Orduan nik berarekin nahi dut bere inguruan eta bere moduan nahi dut errelazio egin. Eta horregatik erabaki dut euskaraz ikasteko. Ni ja tituluak ja lortu nituen, eta ni adibidez euskara maite dut. Eta nik nahi nuen hori, hitz egiten jendearekin, normaltasuna lortzea. Horregatik ideia ona iruditu zitzaidan hemen parte hartzea proiektuan. Nintzalagun bezala duela 3 urte hasi nintzen, ikusi nun oso aukera polita eta praktikoa izan zitekeela, hori, nintzalagun bezala hasi, euskara ikasten ari dian horiek praktikatu ahal izateko. Ez dela hartu kuadernoa, eta orain idazlan bat ingo dugu, eta orain erlatibozko perpausak landuko ditugu. Ez da hitz egin, eta ja 2., 3. astean ja gogoekin, helik ze kontatzen dian, ze badakit asteburu hontan jundala mendira bere lagunekin, ber nundikan ibili ziren. Hasieran agian, gure hitzorduak pixka bat formalagoak izaten ziren, agian gai zehatzaten ingurun aritzen ginen hizketan, eta nire berri ere saiatzen nintzen, beraik ikasten ari ziren horri lotuta, berei gauza zehatzak irakasten, baina azkenean lagunak ginen ez, askotan izaten azkenean gehienetan gure kontuen inguruan aritzen ginen hizketan. Beste 2 lagun elkartuko bazine bezala, asteazkenean gelituko gara kafe bat hartzera? Pum! Segurtasun handiago lortu nun. Ja saiatu nintzen hitz egiten beste leku desberdinetan. Dendetan edo liburutegian, normaltasuna. Nire ikasgelan nabaritzen da pila bat zein dauka aukera hitz egiteko eta zein ez. Hasieran joaten zara esan ez, nik nire ekarpen hori eman dezaket ez ekimen honetan, ez? Baina gero, euskara ikasten ari direnek zuri asko aportatzen dizute. Kontua zera da, nik teorian denbora eta nire ezagutza eskaintzeko asmoa neukala, baina gero horren trukean, adibidez lagunak egin ditu dela. Adibidez, ni beti, ana betik zuzentzen edo laguntzen dit, teko-txeko erabiltzea. Eta nik badakit noiz erabiltzen dut gaizki, bere aurpegian begiratzen. Ja, elkarrekin daukagu. Komentatzen dio jendeari animatzera, probatzera. Bai alde batekoak, bai euskaldun zarrek esan dezagun, edo bai besteak animatuko nituzke, baina inolako dudari gabe. Eta gainera ondo ikasteko asmoa baldin badaukazu ezinbestekoa da hitz egitea. Hitz egitea, akatsak egitea, utzi beldurrak alde batera, utzi lotxak alde batera, eta lasai elkartu norbaitekin, hitz egin.